Arrazoiaren eta emozioaren arteko oreka ezinbestekoa da errealitatea ulertzeko. Arrazoiak ezin du guztiaren erantzuna eman, eta askotan, intuizioa eta sentimenduak ere garrantzitsuak dira errealitatea hobe ulertzeko. Hala ere, irrazionaltasunak eragin negatiboa izan dezake, arrazoiaren aurka egitera edo emozioetan oinarritutako erabakiak hartzera garamatzanetan. Gizarte erronkak ulertzea eta horiei erantzutea ahalbidetzeko. Ezinbestekoa da errealitateari hurbiltzeko gure interesa, gizartearen benetako beharrei nola erantzun jakitea. Hala ere, elite korporatiboek gure errealitatea desitxuratu eta zaildu nahi dute etengabe, bere interesak babesteko. Elite oligarkikoek, korporazio handiek eta komunikabideek, gizarte balioak eta iritzi publikoak kontrolatuz. Informazioa desitxuratzeko eta pertzepzio soziala manipulatzeko estrategiak erabiltzen dituzte. Horren bidez, errealitatearen interpretazioa bera irrazionaltasunez jositako emozioetan oinarritzen saiatzen dira. Horrela, mugimendu politiko edo doktrinario batzuk, arrazoia zalantzan jartzen dutenak. Eliteen helburuak bultzatzeko eta mehatxu sozialei aurre egiteko tresna gisa erabiltzen dira. Faxismoa eta nazismoa. Mendeko mugimenduak, eliteek finantzatutako ideologia baten islada izan ziren, eta hori postmokapitalismoan islatzen da korporazio handiek gizarte erronken desitxurazioa saihesteko, postmofeminismoa, katastrofismo klimatikoa. Gutxiengoen manipulazioa eta migrazio mugimenduak bezala ezagutzen diren korronte sozial suntsitzaileak sortu, finantzatu eta elikatu dituzte. Emakumeen emantzipazioaren, ingurumenaren defentsaren eta gutxiengoen eskubideen inguruko borrokak, interes korporatiboen zerbitzuan kokatu dira, mendebaldeak aurrean zituen erronka sozialak desitxuratuz. Eliteek korporazioen estrategiak ezarri dituzte, gizartearen egitura eta balioak modu zentzugabean manipulatuz. Horrela, gizartearen benetako beharrak ordezkatu dira ideologia eta estrategia korporatiboen bidez, eta eraikitako errealitatea guztiz aldatu da elite korporatiboek gizartearen manipulatzaile gisa jokatzen dute. Gure pertzepzioa kontrolatuz eta errealitatearen interpretazioa aldatu nahi dute, beren interes ekonomiko eta politikoak aurrera eraman ahal izateko. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.